errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Nor da? Kaixo, Mikel, Oiane naiz, aizu, non dago Nerea? Nerea? Ah, uste dut Donostiara, joan dela amarengana. Igo? Donostiara? Amarengana? Bai, badakizu, ama ospitalean dauka. Egia, lastima, agiri garrantzitsua daukat Nerearentzat. Agiri garrantzitsua? Banoa. Beraz, Donostiara joan da Nerea? Bueno, hori uste dunik. Uste duzu? Ta zergatik uste duzu. Nereak esan aldizu Donostiara doala. Ez, Nereak ez zit ezer esan. Baina Patxi Donostiara joan da eta nik pentsatu dut. Zuk pentsatu duzu? Beraz, ziur ez dakizu. Agian joan da eta agian ez da joan. Nik uste joan dela, Patxi eta Nerea oso laguna dira eta... Eta orain, zer egingo dut nik? Agiri hau eman bar diot Nereari? Oso garrantzitsua da. Guazen, Martinen gana. Martin ere Donostiara doa, bere aitaren gana. Martinek ere aita ospitalean dauka. Martin, ez da lapur bat kaskarinak. Bai, ala maten du. Baina serio hitz egiten badiozu, serio erantzungo dizu. Nik badut konfiantza berearen gana. Azten olako lana. Lehenengo, ospitalera joan Martinen gana. Martine azaldu gauza serioa dela. Ospitalean Nerea bilatzeko eskatu. Kaixo bikote. Zer egiten duzu hemen? Zer esan behar diozu Martini? Eskerrak hemen zauden Nerea. Zure garaino nola iritsi pentsatzen ari ginen. Donostian zinelakoan geunden amaren gana joan da. Amarenean egon naiz bai, baina hemen, bere etxean, eren egun etorri zen. Nik uste nuen... Nik uste nuen... Tori Nerea, agiri hau jaitsi dut internetetik. Ziur nago interesatuko zaizula. Guau! Wow! Gorputz hezkuntzako irakasle egin haute. Bano agiriak sinatzera eta eramatera. Gorde erosketak. Nik uste dut Donostiara joan dela. Nik uste dut amaren gana joan dela. Nik uste dut. Etxeek, kontsultek eta bulegoek bizidunen gane zaugarria baliogabetu egiten dute. Ikus dezagun. Medikuaren kontsultan dago. Medikuarenean dago. Medikuarengan konfiantza handia du. Gurasoen etxetik ekarri du. Gurasoenetik ekarri du. Gurasoengandik jaso du berria. Abokatuaren bulegora joan da. Abokatuarenera joan da. Abokatuaren gana jo du laguntza eske. Hainbatetan, noren baitan esapidea noren gankasua baino gehiago erabiltzen da. Ez dago bere baitan, bere onetik aterata dago. Ez dago bere baitan, bere onetik aterata dago. Nik hemen utzi nuen dirua, orain nork bere baitan nahi duena pentsa dezala. Nork bere baitan, nork berekiko.